Ongi etorri! Badakizue urte osoa daramagula elkarrizketak egiten eta pandemiaren eraginez eta baita ere batzutan urruntasuna saihesteko askotan Zoom edo lakon bitartez egin behar izan ditugu eta askotan irudi kalitatea ez da onena izan edo gehienetan edo beti ez da onena izan. Informazioa da garrantzitsuena hemen, baina guretzat garrantzitsua ere irudia. Eta horregatik eta batez ere txirrindulariarekin gertutasuna erakusteko azkenekotako hortan eta gaur irundar bat dugula, etxeko bat dugula elkarrizketatzeko erabaki dugu segurtasun neurriak beteta COVID-ari buruz txertoekin eta bar, erabaki dugu gaurkoa presentziala egitea eta estudiora Aimar Etxeberria ekarri dugu. Aimar, junior mailako txirrindularia, protagonista gaur pasaren astean Europako txapelketan zinelako eta hurrengo astean munduko txapelketan egongo zelako Espainiako Federazioarekin. Aimar, urte oparoa bukatzen ari zara. Zer moduz azkeneko aste hau Europan? Kaixo, orain duela 2 egun Europatik etorri ginen etxera. Europea ez joan ez da atera espero genuen bezala, errepideko lasterketean zirkuito bat genuen eta 8 buelta ematen genuen eta laugarren bueltan bizikletako kanbioa ez joan eta bizikleta aldatu izan beharko nuen. Bizikleta aldatzea azkenean suposatzen du berriz pelotoia engantzatzea, pelotoian sartu nintzenean berrizea, eramaten nuen bizikleta, repostokoa, ere kanbioa blokeatuta gelditu zen eta Europako txapelketatik erretiratzea tokatu izan zen. Gogorra, imaginatzen urte osoan espero izan duzun helburu bat agur esatea, baina zuena formakuntza maila bada eta hortaz ere ikasi behar da. Azkenean egun gogorrak izan dira, duela 2 egun ere ari nintzen pentsatzen gertatu zen hori, azkenean denboraldi hemen izan dituan karrera guztietan ez zait ezer pasa eta justo egun garrantzitsuenean pasa izan da, baina azkenean gaztea gara, horria pasa dugu eta ja mundialean pentsatzen ari gara. Munduko txapelketa hurrengo astean izango da, lehenik ere Espainiako Federazioarekin lehiatzen ibilizea, batez ere azken hilabete honetan, Europa aldean ibilizea bakearen lasterketan, baita ere, hainbat lasterketa egin dituzu haiekin. Zer moduz junda azkenek hilabete hau? Azken hilabete honetan Espainiako selekzioarekin kanpoan egon gara. Copa de las Nacioneseko big lasterketak korritu ditugu. Lehenengoa Hungrian izan zen, One Bill, One Road izenakoa. Eta gero Errepublika Txekan, karrera lapaz oso ospetsua den lasterketa korritu dugu. Hungrian lasterketa ondo joan zen, lortu nuen 2 top 10 eta pelotoian ondo sentitu nintzen, azkenean abiadura handia dago eta azkenean kolokazio aldetik sentsazio poli batekin gelditu nintzen. Gero Errepublika Txekara joan ginen, azkenean lasterketak ez dituen ezer ez ikusi, dena gora beratsua izaten zen lasterketa, baina oso pozik ere lortutako sentsazioekin. Top 5 bat lortu nuen, beste top 10 lortu nuen eta oso pozik gainera talde polit bat egin dugu Espainiako selekzioekin eta oso sentsazio politarekin gelditu naiz. Orain arte gehien bat Buruntzazpi txirrindularitza eskolarekin lehiatu zara, bertan Euskal Herriko egutegia ia osoa egin duzue. Zer moduz junta denboraldia regularra? Buruntzazpiko lasterketu karrera osoak, Euskadiko karrera guztiak korritu ditut. Duela hilabete eta gutxi izan dizun bezala, justo Espainiako selekzioaren deia izan nuen eta kanpora atera nintzen. Lehenengo egunetan beldurra pasa nuen pelotoian, azkenean abiadura gehiago dagoela notatzen da eta nivel ere asko dagoela, azkenean dena lasterketa horietan daudena selekzioak dira, orduan 5 nazio osoko hoberenak daude eta hori notatzen da azkenean kolokazioan, portu gora ikusten duzu zoazela azkenetarikoak eta oraindik aurretik 50 pertsona daudela, hori bai notatu dugula.
Eta orain artekoa, hemen Euskal Herrian lehiatu dituzun lasterketak nola jundiran? Pues oso sentsazio pozik gelditzen nahi, denboraldia hemen Euskal Herri mailan nola joan den. Lasterketa bastante korritu ditugu, Buruntzazpi taldekoarekin nik, eta ondo uste dut sei lasterketa irabazi ditu dela, Gipuzkoako itzulian ere paper on bat egin nuela, eta hoberena asko ikasi dudala urten, pues, lasterketak nola dijoen. Lehen urtean ez genuen izan buelta bat pues, 4 egunekoa, eta azkenean pues, gauzak ikasi ditut, eta azkenean garrantzitsuena nire futurorako. Esan daiteke, aurten junior indartsuenetakoa izan zehala, gogoratu behar dugu ere aurten Gipuzkoan egon dela junior mailaik nagusina ez bakarrik Euskal Herrian, baita Espainian, eta oso maila handia egon dela aurten juniorretan Euskal Herrian. Zu izan zen indartsuenetakoa fisikoki batez ere, xakaso askotan taktikoki katz asko hartu dituzu, ez? Bai, nik ere hori pentsatzen dut, aurten Gipuzkoan eta Euskadi mailan egon den pues, nivel oso altua da, nik esango nuke Espainiako baino nivel altuagoa izan dela. Eta bai, azkenean gazteak gara, dena ematen dugu lasterketetan, baina bai, nik uste pues, taktikoki pues, zerbait ikasi beharko genuela nola karrerak pues, aurrera eraman, zeba, igual iesaldi bat joaten zaigu eta pues, karrera joaten da, eta pues, ez dakigulako nola aurrera eraman, baina horrela ikasten da. Kategoria haueta pues, hori da garrantzitsuna ikastea eta aurrera jarraitzea. Urren urte begira ikasten jarrituko duzu, berdez etorri zea, agian pista bat eman nahi diguzulako. Urren urtean zer espero duzu? Urren urtean sub-23 mailan egongo naiz, oraindik ezin dut ezer izan ze taldetan egongo naiz, publikoki egin arte. Baina bai, oso pozik hartu dudan desizioarekin, nik uste ondo hartu dudala eta horrekin aurrera, eta dena ematea urren urtean ere. Oraindik urtea ez da bukatu ala ere, astebete, falta zaizu bukatzeko, txapelketetan bukatuko duzu Flandrian, bertara goguekin joango zera, eta Europako txapelketak eta gero areku handiagoarekin, bertan gertatutakoa ez gertatzeko herrize, eta paperrona eta zure maila ona erakusteko, ez da zure txatibilbidea, baina nola planteatzen duzu txapelketa? Bai, oso pozik mundialean demoraldia bukatzea, azkenean mundial bat korritzea nire ametsa da, txiki-txakitatik. Gainera nik ikusi ditut Paris-Roubaix, Tour de Flandre, nire lasterketak favoritoak dira. Eta han egotea eta egongo den jendearekin animatzen eta boiak botatzen oso sentsazio polita izango da. Bai, azkenean ez da niretzat errekorrido egokiena, zeba ez da oso menditsua, baina azkenean egongo dira adokineko errepetxoak, han ikusiko dugu nola dijoan biziketa, oraindik ez dakigu nola igotzen diren horiek ere, baina bai, dena emango dugu aurrean egotea garrantzitsuena izango da, ze azkenean pelotoian latigo asko daude, eta egingo duguna emango dugu. Erlojupekoan ere ibiliko zea, ze espero duzu, ez da zaila izango da aurren ibiltzea, Europakotan ezinan oso aurren ibili, 30. inguruan nintzen duelako, berri ere saiatuko zera zure honen ematen. Bai, erlojupekoan dena emango dugu. Azken erlojupeko on bat ahal izateko, azkenean izango dugun rekorridoa 23 kilometrokoa izango da, lau, eta niretzako pixkat igoerak eta jatxierak izaten bat zituen, igual hobe egingo genuke. Baina, denentzako dago rekorrido berdina, denago emango dugu eta aldegun postu berena lortuko dugu. Selekzioarekin 8 junior joango zeate, 4 mutil, 4 neska, mutiletan zu izango zen Euskaldun bakarra, nesketan beste 3 izango dira, Laia Pultze Fabregas, Naia Imaz eta Nora Fernandez, 3 nafarrak, nola ikusten dituzu Euskaldunak mundialean? Azkenean Euskaldunak talde polita bat sortu dugu Europekoan. Ikusiko dugu, azkenean nik mutilaren klasifikazioan dena emango dugu, saiatuko dugu alden postu hoberan lortzean, eta nesken taldean ere nik uste lan ona dutela egin. Azkenean Espainia mailan erakutsi dute nivel altua dutela,
eta Europeetan ere ondo ibila, postur politak lortuko dituzte eta mundialen ere nik uste ondo ibiliko direla. Hala ere, sortziek helburu berdina duzue, ikastea. Egia da egian mailan desberdinetan, batez ere Iban Romeo bertara jungo dela, ja Movistarrekin jungo delako hurrengo urtean. Baina, seguro sortzien helburua ikaste izango dela horrelako zitain berezi baten. Bai, azkenean jende gaztea gara eta horren egin behar duguna ikasi, disfrutatu eta dena eman. Baina ni uste dut sortzi goazenak, juvenil mailan, helburu berdinak goazenekin dena eman eta ateratzen dena atera da eta jazta pozik etxera, amets bat lortu dugula munduko txapelketetan egotea. Eta ja bukatzeko, esperientza bezala, hilabete osoa daramazu selekzioarekin lehiatzen, agian ez duzu garaipenik lortu, baina esaten duguna, maila hontan hori ez dela garrantzitsuna, esperientza hauek aukera ematen zuetela hurrengo urteetara begira pauso bat aurrera joateko eta zuen progresio ona jarraitzeko, ez? Esperientza polita da. Bai, azkenean internazioki egon gara karrerak egiten duela ja hilabete bat, eta hori azkenean puntu bat ematen dizu fizikoki eta mentalki nola diren karrerak, nola korritzen den, azkenean zerbait berria izan da, aldegun guzia ikasi dugu, eta hurrengo urteko seguro zerbait gehiago jakingo da genukela. Ez gara ginen joan baino, así que dena emango dugu eta jazta. Azkarrik asko Aimar, eta sorterik onena munduko txapelketetan. Eskerrik asko zuri.